Momentuz, ikusi dugu higidura parabolikoa halako higidura bat dela eta puntu honetara heltzeko behar duen denbora, hegada denbora dela eta bi aldiz V0 seno zati G dela. Orain, denbora hori jakinda, etorriko gara X ardatzera eta ikusiko dugu zein den X max. X max izango da V0 coseno alfa bider hegada denbora V0 coseno alfa bider bi aldiz V0 seno alfa zati G. Ona ekartzen dut hegada denbora. Eta matematika pizkatxo bat egin da, badaukagu badela V0 karratu bi aldiz coseno alfa seno alfa zati G. Hau da X max. Baina matematika klaseetan trigonometrian adi egon bagina, badakigu seno bi alfa izango dela bi coseno alfa seno alfa. Hau matematika da. Matematika irakaslearekin egin hitz. Orduan X max izango da V0 karratu seno bi alfa zati G. X max. Hemen, hasierako bideoan, ikusi dugun formula. Eta orain jakin behar dugu, zein dan lortu dezakeen altuerarik maksimoa. Maksimoa, edo altuera maksimoa. Horretarako, I-max izango da I0, bilu B0i T, ken bat zati bi G T karratu. Baina zein T? T I-max. Lehen kalkulatu duguna, eta I00 da lurratik bota egiten dugulako orduan, Ti max badakigu badela, hau, V0, seno alfa, zati G, orduan bi hauek elkar lotuta, I max izango da zer, V0i, V0, seno alfa, bider V0, seno alfa, zati G, ken bat zati bi G denbora karratura V0 karratu seno karratu zati G. Vamos a ver. Hemen zer daukagu. G, V0 karratu eta G karratu, bale? T karratu delako. Orduan, kentzen da hau honekin, eta hemen zer daukagu. V0 karratu seno karratu alfa zati G, ken bat zati bi, V0 karratu, seno karratu alfa, zati G, bat, zati erdi bat. I-max izango da, V0 karratu, seno karratu alfa, zati bi G. Hemen, lortu duguna. Berriro jarri bideoa, hartu papera, boligrafoa, saia zaitez, pauso guztiak egiten, hau ulertu behar dugu, eta gogoratu, azterketaren lehenengo galdera izango da, hiru ekuazio hauek, demostratu behar duzula, ulertzen duzula nondik datozen, eta hurrengo bidean azalduko dugun higiduraren ekuazioa baita jakin behar duzu ateratzen. Hori izango da, azterketaren lehenengo galdera, 2 puntu edo izango dira, así que, berriro ikusi bideoak, ondo ulertu hau, higidura zuzen uniforme eta higidura zuzen uniformeki azeleratu errepasatu eta patxada sartu. Eta ez baduzu ulertzen, patiren batean etorri edo klasean galdetu. Ani!